bertso garbitzailea eta gai jartzailea. Urbildu zaitez nire belarrira, ta botatazu kopla bat, eta esango dizut, hori ez da gaia izu. Belarriak tete eta entzun, esatiko dudana. Nahi duzun doinuta, nahi duzun neurrian, berdin du kopla edo sortziko txikian, segidila gurra ganbara, finalera iritsi zara. Bertso garbitzailea izango naiz, bertso gai jartzaile izango naiz.